dela zezango nizuke 61 urte, Andoainek zituen 3-4 habitante bakarrik. Basarrik, desente ziren, oen geotea gutxi dio. Baina kaliak, Andoainen kale bat zen. Hasi, kale txikin, da, kapo fuolaino, kale luze bat. Hoxe zen Andoainen. Lehen herria zen bire bat, ez zen zabaldunik. Osea, biriak markatzen zuen bezala, hasi Urnita aldetikan, eta Bazkarrotikan, eta adunako mugaino dena biria eta ezker eskubi etxiek, eta gero ja Basarrik. Baina kalian zabalduik ez zen, hautenak soro zian, leheno. Hemen zian, apaiz etxia eta sakristau etxia, eta hau dena soro zen, hemen ez zen etxeik. Orduan izan zen Etxeberrita. Etxeberrita baino lehenoan karrika, beste barri joat, Etxeberrita, gero zumea. Eta gero izan zen Bastero, Kruzia hortan Bastero, eta Aldapoita Bastero, eta gero kale txiki, Euskaldian kale txiki. Pikia? Pikia elkarregatia. Zera horretia. Gua harrik ebitzen ginen, Etxeberritakoak ginen kampeon. Etxeberritatik harrik hartzen ginen, eta tiro homak, eta etortzen ginen honean jo. Eta tiro homak indaten, nola behik eta ez ginen galtzen, tiro homak indaten gu etortzen ginen, eta ikaratu ditzen ginen hemen guak. Oieke futbolian, itik ginen, haien kontra igual futbolian, baina beti galtzea gu, 6 eta 8. Baina hori zian oso bizkorrak eta gaina fama dute gaiztua zian, borrokarako eta, bai. Eta ez bakoitza bere barrilloan, gazte denbora. Orduan kotxe izan. Gure osoa zen, Amerikan bezan, da garek uste zula kotxea. Ahora mortu noiz hasi zen, el año 50 hola hasi zen. Hendia bizietan etorzen, lanea tolosatik eta bilaunatik, da txistu bajoz, humore honien. Oen beti da, kotxea. Goetxean onduan, eta urgoetxeak bukatzen zuen zean, kalian zean, eta taberna zuen, eta tolaretik giet, sardu egiten zuen, sardu demoran, sardua, taberna. Eta arek onduan, bolatu egiten, eta jendia gizora torri eta, boleta dolata, hartu zea, porroia, eta bolatu egiten, biru lor hori, eta zene porroia, zene patu, porroia egiten darak. Suba joan emizik gendu. Eta esnia hosi behar zanen, hola buruntzi luze bat, ontzi zabal batean, esnia hosi, zintzilika. Baina gaien zen eltzia eosteko bertan, suban kontra. Burnin batzuk edo? Bai, zoze hola, izango zen. Baina goatzen naiz beheran behintzataik, esnia hosi goien. Oia, lasta idazkua, lasta ja. Ozean, hartuan, ostuakin, ina. Eta gero gainetik, koltsoia. Ua, como sumierro, hola, baliz bezala. Eta gero gainetik, koltsoi bat, eta bi eizpakan loite genuen. Oso tiki ginela. Bestia oizan, bestia polotia, pagotxatzea, biltzea. Ua atxaldetan ikezan, beti. Eta, karo, bestela goizian gabeko intzak egindabak izu, hoi pixkat atxaldean, sekua, eta urduan biltzezan. Da, izatetan, bankelu bat jarreta, txarraz, bankelu bat beti, eta holoxe filandana jarri, eta txistia kontatuz. Nahiko paren ez da, geho, agizu, gaztatago jahanda, berriz eberin, segi, hilundu hartien. Auzolanian itetzen? Bai, auzolana, bai. Bueno, hemen garotan, bi urte eta birien deirikin. Oan berez, ate onduen, garua, ino ez du biltzen. Lehenbizi ebak egin behar zezun, eta gaina pixkat harindu, geho kartzeko. Eta geho, okoetan nio, beno, ekarri mio, baina, irikin juteago, baina garua bildu. Behi asko eukideu pintua. Bai, 20 behi eta gehiago eukitze ginu zen.
eta gaina bigantxak, 30 bat osatze ginen. Baina gero ja semiak eta fabrikan da basarri ja lan askota zea, eta beigorrik jarri ginen zen, limusinak. Karo bilak, bi karoi bazien guetxien. Arria eta gero, eurra txubu inbiezu, arria erre inbiezu. Kale itzabio arria, eta gu erre, eta gero lurrantza gaua, kari gu hau son izatea. Lurra arrotu txeu. Gau nola betian, balerau, guztin lurru gogorra dan, kari egizun, ikiarritu mesari txezion. Arba arbituta, ezu. Orduan gaine eskozik izan da, bai metzela etzen. Labadorat historitik, haren jota eskutan. Ikusten ditunik, nola izien. Aska egin zuen atain, eta kanilirik eta ua zertzan ua. Jorra ura. Eta bestale behiak erreka hor bera mategin joan, eta hemen aska jarri zanean ua alde zertzan, ikulutiken unduan. Uazen gauza aprezietzia. Uazen gauza, itxien ura. Behin 6-7 urte handigan aurrea, itxurritik gurak ekartia. Itxurritik gurak ekarri berrezetek egin nion, eta geho eskolako lan egin behar bazian. Baina aurrena, etxegatorri, berien da moko bat itxemagen duen, urak ekartzea, eta etxien ginen ontzi guzi bete berrezetek egin urakin. Eta urak ekarri eta beti urak ekartzen. Etxien ezan urik eta. Itzulien, ez da, entzun da gazu itzulien ibiltzia zertan. Zer da? Ba, hemen itzulien esatezan, urnitan da bere esatea ikia urrien. Hoi da, ba, soruan lurra maniatzen konpazat joatea, iri inaurrien konpazat joatea, ba, zu gila bezala ibiltzia. Ba, 7 urte bali mazen da gutxut jo ginek balbeina gine. Zatik esate bat izan atxak olakon biek, ba, horkote zinen. Ni 12 urteekin neskame junitzen. Ida pare txubontaino etortzen itzan igoizian, nausit ja olamia jutezan fabrika lanea. Eta pari ontaino ekartze zien marmita esniana. Eta hemendikan barri nasio zan ordun, eta barri nasioa ibiltzen itzani ezinia manikan, ez dakipan, ikan 11 litro jo, ze izango zian esnien, nien naiz goazen zen bazian ikan. Baina ezinia manikan ibiltzen itzala bai. Eta jendiek esatezulare bai, baina umioi nola etortzea, nola bialtzeue umioi esniakin. Baina alazan ordun da ala segitze zen. Eta igual degun nabalma zen, aprobetxatu emirzete zen. Eta orduan eskola etortzea esgenduen izaten. Ebi ditezunien eskola. Eta dana parrete ziren. Eta ni josu zema piperrin nun. Nun dignua gorde ez naken ibiltzen geho doktrinare astero eman behar zen, ez nun ikasten. Dotrina eman behar errita eman da kastigo gemate siskiten, da beti gordezka nola ibiltzen ditzen. Batien gezurra zen, bestien gezurra zen, nama izaten ditzen da. Kaixua bai, siniste, baina ez dakazu ba. Lana doneen hemen galdetu errakazu ba, ebite itien jungo ze. Da, segi. Ni eskola huteako, etxien zien ez nik astuakin. Hemen kalea hetxi. Da hemen ize osoa, hainpizua eman, da batzuk, ez nezaliak, bila behar hutezien, da bestatu partitu mirzaten nion. Hala, partitu eta jainean beti behan du ni. Eskola honitzen, maizu baralako zen, maten nionare di baino. Zer data, gibela hondi jarri zen izan da. Behan duzu utemeti, ez da nebe herri ondoarek, ez da egin ondoarek. Txurrumurro bakizu zertzen, txurrumurro. Bat jartzezan frenten, eta geho, bat mitzu markurtu eta haren burua, haren frenteari itezun tope bezala. Da geho, atzekoa, hari heldu atzetikan, da hola, da itezan, zaldila bezala, zaldi luze bezala. Da atzetik etortzen bat korrika, eta altzun aurrean egin bertzun. Txurrumurro nuzte zebazan, da esku jartzezen duen, da hango aurrean zegoen esan bezuen egin jau, zemaz numeroa, eta espazuna esamatzen segi. Da zema da demoko jo iraun, hobeto gainean, baina azpikoak, karo, ezin aguantatu da azkenia, dana eruitzen ginen. Abulekare bai, eta gorde-gordeka, atutekare bai, atute alkar jota korri, da uarrapatzea geho, eta txingoka baitare, txingokare bai, eta tabakine bai, kurkurusakin,
Ekine pelota bota eta gua gira eta guare politia zan. Bato beste izango du, nezako karreteko muñekak, baina nolakoak izaten ziren, eta gero etxien nenek lokotxakin nire bai. Lokotxakin, bueno, trapuatien bildu eta behik eta atera, eta jazta. Ni aste unian tarti harrapatzen un, are juteko kanalera. Iari, ez dakit, ingo nukuen oain, baina lardazka ikasen nun. Tragede bainua, kantzontzetuak. Ai izate genion, aikein. Gero, aik bustitze ziren, eta aik eskun hartu eta etxea. Eskola joan, kalian algendun guztia ibili. Ordu bat bagendun, etxe etorri eta... Etzan, oain da dena, nun ote da ze bildur gehiago do. Orduan alde hortatik ibiltze ginen askoz ere lasaiago. Orduan atxak eta etzien, bate bigilatzea eta bate etzien zehatzen ordu. Claro, beste lasaitu zuen nahiko lan haik izau. Hainbeste eta gu bakarrik, gu hemen orduan umia genial zan, pero 6-8 familitik nien. Zien orduan. 14 laun, madien boltan. Eta gaur bezala eseita jarri beharrik ez, Madien boltan jarri, erdi funtia, da jale txarrik ez, danagandik, abaian. Da, bukatzen zenien, kitxo, ez, hain bezala, jango zuta, jango zuta, ez, bat eta, bukatu, ba? Egun normaletan, baburruna, pilegarra. Nik zikoeta egin otoikan, joder, 10 urtien, bai? Ileunero baburruna janez. Da, amai, ama, aldatzezun baburruna noiz, da jatian, da jatia etorri eta, koño, tipenti esango pata, karbantzu bai igual, baina bestela berriz, zea, baburrun zurila. Baina ama haue baburruna da, bai, baina zurila. Basardi jetxeta bela, bai gendun, zea, denda de, eta ara biltzen egin beti. Arratea hona eta kastan horlako. Hoi duro, kriston buelta bilek. Eta azkenik diru kontatzen da zer erti, eta justu sama, bide zer diru pilak eman dizkiten. Eta nire eman bat inun, eta goa beste nire diru pilak bueltan, bide zer diru pilak eman dizkiten, nire dana ezotan, goa beratzak egela, Egon nahixilik, ez dena, aska falta, abertzak izateko. Orduan, diru iketzen. Baina jendia lasaiago bizi. Oina korrika eta oina istilu eta oina Jesus, difentziarreko lasaitasuna. Hori bai. Konta itzazu, garra asizan nien zentuen 15 tardatu zetxula. Eta 3 urte tardatu zetxuna, 3 urte. 15 nien uste zuen, dana garritxiko ziela. Eta 3 urte tardatu zetxuen konta itzazu. Da, hoi goatzen naiz, handikan tiru bat etxe zuen da guetxean, da gu etxetik agatea zen ginen, zer gu etxe horre balak pasatzen behizien. Da gu sohotan da, kainona zuen eta etxe ziren, bilkoan jaun kilometroa lehen otegian da. Bagizu, orduko armamentuk eta orduko zer, da edia. Kampan horrean amatrailora izan, da gio beste 6 kaino gio jartzen, atxularre osaten joan mendi joan da, hortegan buntza, Gerra pasarte, pentsatzen ez da, balako gien egin gazti bat, baizu, zai esperientzik ez da, gerri gelen ikusi ez da. Nik guatzen nahi nola, ari planuak eta zorrozteitik, bazarretia zorrozte izan, dana gainetik, guetxe gainetikan, 4 urte nitun, baina erki klabatuta gaitu zaten. Eta etxen buelta guztin, soldaduk ibilizian, olio asko, kone juke kanpoan konak erakineak izortzen zion gurateak, eta hoi danak intzizkuen harrapatuta eman. Lore guzti txikitu, hoi danak intzizkuen soldaduk. Danak eta eskerra bizi gelitu gineala, gordeta on ginealako. Etxian egoten ginean gu. Egunez, hoieko koltsoiak hartu, lehiotan goitikan beraz zintzilika jarri, esaten zuen,
balan bat edo kristala puskatuta sartu ezkeo, koltxe hori sekula ez zuela pasatzen. Hor indarra galdu iten zula edo hori esaten zen. Goizean heigetagoan hartu koltxoiak eta zintzilika jarri lehen da bizi. Gabian iluntzen zunean, kendu eta hoiera. Atia jo, ama atea zen. Ateara juntzan da, zeo zer ezatik, atea atera zen. Eta gizte hitzein zuen, ama sartu zen da. Bueno, atea ez da etorriko. Eta kamioi batian, zean, ematezun zean zila no, han gordeta, Bizkai aldea, gordeta, Iesi. Goatzen nahi, armaiotik hartuta, hau emango aldina, total 800 Bilbo da joan ginen, Bilbotikan, ez da, Gernika. Bomba eta bota zitunean Gernikan, han ginean, eta gabeko 12 hola esango zian. Eban txiguen hacia Santander. Eta gero joan ginean, Oviedo. Barkuan sartu, eta eban txiguen Frantzia. Torre ginen honea, eta ordu junbiera izan du gendun, aituanagin bizitzea. Zeratik gure etxia, zehon, atiek eta irigita, da, etxeon ez, zila bat etxeon. Noski, danak pilakia. Garo, ze emango gendun. Maleta bat emantzu gure eman, baina ze eman biatzun. Berropak. Baina, zeak ez izen hau, sobrakamak eta nola emango zitu bat. Dana, fuera, dana likidau dana. Nire eman anaia, nire oso ba, fusilatu zen, anaien. Hoi sartu zienien. Eta esan zuen, oh, no, bi etxe bateko ez. Baina, fusilatzeko ibili zien. Nire ama. Andoainen nire eta hogei bateo zeilko zituen. Nire zaitu hiru lau, direto ezautzen itun, urrun horrean afuzilatu ite zuen, da behar bazagin da eskribitu intzun. Da Andri eta eskribitu zituen zea. Mutik eskorratik idea zuen, neskata mutila zituen, da barkatu ite zituen behak. Bazagin afuzilatu ite zuela eta Andria izate zituen behak barkatzeko eta behak iteko eta zeatik kersko jarta aixa hiltzen zuen orduan. Mila behatzireun da, zezango izunik, berrogeita asko gehiago gabe, berrogeita batian ja hasi zen janari falta. Eta gara jen, gu jaten gendun orduan, baita azazuztarrak. Oan, egile esan da txerria jate zituen gauzake bai. Egote ginen, txiki ginela, alkarren atzeti zai, amunak noiz xustarra utziko, konpota itzen aizala, xustarua jateko. Gero, handi gaurre gauza eskastu zen, da zehona banatzeko ere herria entregatu behar izate zen, eta hor esatu zuen, urnitan da basarri txiki xamarrekoak muste kilo baborrun, da etxien igualez, da normatik egosi eta entregatu behar izate zuela. Eta han ukatu gorin ezkeo hartuta kastela igual, Dana kontrolatuta zion, zuk ezakazun, ezagun bati hartu eta arek zunguzit dana entregatu, merroitu, rekizatu, itezia behizuen. Eta jendia horren, errotak hemen bazien nu nahi, zizurkenean loidita, hemen zazirrotata, hola eta oso gorrik jendia. Ogila, razien duen hartza zuen nua, nahi kabazo. Olako bola izatez, olaxeko bolat, arekin ola kamiduan tira, eta bat-batak hankien ola hozkeo, eta hankasturu baino arri jebezalakua, zene janua. Bestela, gainetzik guazion, estarperlua. Naparrotik handa hola gauza asko etorri zian, Zaku preparatza zituen, eta terrentik polik zatorrela,
hortik bera zaku botatzen zituen. Eta estazioa aldatzen zian, da Guardia Zibilak estazioan, baina dana botia ja, erretiratuta ja dana. Esa era, bada, janai guztu emateko, gozia bezala goi ez dela. Eta hori egitea da, orduan, ez zen, beste ez genuen. Talua gora eta talua bera. Nik ez egoztik jan, Ni aspertu nintzen. Gero emate ziguen eskolan, ogila, gaztian behine, bollo suizo, hoi, eta gero txokolatiakin. Eta maestra ez ziguen ematen. Zertian, vosotros sois unos rojos, tenéis que cantar el himno español. Da guk ez dakiguan, nola kantatu godin, guk behin ez da atxure. Eta, bueno, tienen ustedes que cantar. Eta nire amak, ez kantatu, esatezun. Goizian eskola sartze ginen, Karal Sol kantatze gendun, ni beti pizarra edo arbelea edo mapa edo atera nahi nun, eta beti behidatzen nien da baina ez zitzaiten tokatu. Eta gero aratzaldian, oi bai, errosailua, eta palos, nehitzetaren beste tokatu. Baina emendikan baskorraz, da emendikan tiratu, neaino belarren jaboskatu da. Ez zioten usten, euskera ziz bat iren, ez ertxogatik gane. Gu ginen monjak, bat alkizakua. Madre Felisa, bestia espeitikua. Bide esu, esatean bezala erderaz, ze lavado de cerebro intzioen, etxekilela euskeraz. Eta guk, ez genikon erderaz, baina hola, forzatuta. Eta kantatzen gendun egunero, Viva España, dalarirarira, hola gaina esku jarriteta. Eta dana egiten gendun erderaz. Eta bakarrikan egiten gendun etxian, euskaraz amakin, eta kalian debekatu bazegon. Kalian debekatu bazegon, euskaraz izaitea. Tengo una muñeca vestida de azul, olako kontuk. Ez que guk euskaraz kalean ez tebin. Da kaniketan gabiltzan guan. Geratu zen kamion zer bat, militar kamion zer bat. Da jetxizian bi eta bat juntzan urartzea. Da guan izketan, guain nahi tokatzen zageta, da kaniketan umiak. Da esan zian, no sabes que está prohibido hablar eso? Euskera gatikan. La urte zarragua banunan, onduanik. Oza, gauro, hartu kanikak eta laizte aldik banka. Emakumiak, Franz Bazarrita jutezien, ez nire eginda Donostia jutezien. Da, bileti hartu bihar, trenien etortzeko, eta eutezan takilean aurrian, bat fusila egin, zera bat, polizi bat, habla ustenen kristiano. Eta, bileti erderaz jakinez, da, trena galdu askoten jesuen, bat ezaun bat etorriaten txezai. Eta, ezaun bat, zer da, Antoineko bileti hartu iak, eta arek erderaz hartu, eta tren etorla, eta bileti hartzei ez, habla ustenen kristiano. Erramu ba, bereinkatu. Eta erramu barek izatezun zurtena, eta gero txurtenarekin, kandela berinkatuakin, txurtenari jarri gurutzia, kandelakin, egurrari gurutzia, eta berinkatu. Eta gero sorotan, soro bastarretan. Eta gero haitezan, gurutziua jartzezan lekun, kredu errezatu, Kote ginean ikatzakin da, burrakin da, eta zuba ematen genuen, elizan ematen zuba, eta horre piztuta dituen, eta gero etxeta jote ginean, eta ikatzak, zuba pixka botatzen genuen etxeta, eta dirua batzen, bi pizta, iru pizta, eta gatatzen dirua. Eta urakin bai, ura aktuan, behin datuta, joadila jote ginean, 15-20 mutil jote ginean, baina zai jote zian amak miketa, noiz jote ginean. Familia izate zanean, amai esaten zizaion, batallatu arte, elizartziera izate zen. Hoi baina batallo baino leheno izate zen. Familia izan, eta gure zua eliza jutea aurrenak jun bitartian, etxetik esatea, esaten zizaion. O bestela, telea buru jarrita,
telaburu jarrita, eta zaite egin duen. Ez da gehit, hoi sinale etxetik itzala, babesetik itzalatea, sobra ere. Bildurra, Elizak? Ba. Hemen sermodiak, ikizituen sermodiak hemen gue gazteen, kurpitutik egin, oain ez duetik handi, soinu errak eman ez eskubagin. Pernundan osartuko zeate pegatari uzik dianak, Josefetako zela dian, dana nausigia jata, kristonak, konversatzea, zuzen asko. Goizien bostetarritako jote ginen. Geho apaitza detorri zen, erraxo barkatzen zituna, eta geho dana garena. Gu, nik ezaten, aitortzen ginen, gauza askona, txoak erizianak, Neun batian errotoriak esan zian, tienes una conciencia muy delicada. Esan beste ketxian, espabila, hija. Que eso, zer gauza, iruditzen zizain un pekatu itezen dula. Pentsatziakin. Musukita eman aldiz, eta non da, masalian. Eta hiru aita gure, hiru agurmare, eta hiru azkenien buergo salbia. Bueno. Antik eta berze. Eta ua esan enbiar. Gantzen infernua bizi-bizik. Beti erretzen da sekula erretzez. Konversatzez bainean. Bueno. Antik libeteo, jun, eta musu non Espainian. Espainian da bai. Masalien manda, hiru aita eure. Eta Espainian manda, lau aita eure. Lau aurmare, eta gero salbia. Eta esan, hauzte posible. Hauzte posible. Dana pegatua. Baltsien etzan libre orduan? Oizetua egin guazu, Baltsian, Baltsien etzan, bide pari izaten entziela eta oire galatzen ezan. Sosokan, igual jotzen bosto sebi izan zera, sueltokuak eta soia joza zera, baltseko joza eta Baltsien. Lakiatatzen zan amona zera, Martinezun amona izena. Soio, apaizea zera, dongo sebeirezio, eta Uera? Konfesatzea joan da galdetutze zizun apaitzak, jano bideoai musu eman altzi jozun. Musu ematia debekatu bat zaukuen. Baina horretik analkarri emate gini joan musu. Saiatuko ginen eskatzian, ateatzian. Inok ikuste ez ginen lekun, baina musu ematzi zizun despeditzak guen.